Dira, zezenak dira, belbeltzak dira, adarrak motzak, punta zorrotzak, harrapatzen bazaitu, jota bertan hilko zaitu. Lastur esaten deunean, zezenak eta bigantzak etortze zaizkigu burura, baino lasturren, hoi baino askoz gauza gehiago daude, eta gaur ezagutuko ditugu. Harrapatzen bazaitu, segurua ez da, kauta poltsikotik ordaindu berkozu. Kaixo launak eta Maitane Beristain, ongi etorri, zer moduz? Ondo, bi esker. Bueno, esan deun bezala, guk lastur entzuten dut, eta beti uste dut zezenek kazaigia laitzeiten, baina askoz gauza gehiago daude bertan, ez da? Bai, lasturre zezenan ziazka bai. Eta gero aterpetxeak, taberna, bueno, nik aiek pixkatu ezagutzen ditut, eta bueno, gehiago ere bai, Zu hori denak kudeatzen dezu, baina gero zu gaina lasturrekoa, baina bertakoa puru-purua zera, ez da? Larra bisa bezala, lasturtarra, oso-osoan. Ondo, bueno, gaur ingo deuna da, talotxo bat, lasturren naturalagoak eta normalagoak ingo ditugu, baina ikusiko berezia ingo deu, eta ingo deuna da, txerriak inbeteta, guakamole pixka, maionesa bat ingo deure bai udariana, ikusiko zu, gauza erra, eta aldi berian ezautuko deu, Maitane zertan ibiltzen dan lasturren alde batetik bestea. Bueno, lagunak eta Maitane, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, ingo deuna da, hemen dakau txerri solomua, eta ingo deuna da zatitu, pixkatakan gogortasunak eta kendu, eta ontzen utziko deu pixkat, soja eta estillakin. Gio salteatuko ditugu taluan barruan sartzeko, bale? Hoi alde batetik. Beste alde batetik, hemen dakau, martorria, dakau aguakatia, lima eta tomatia. Gio olio tanto batekin eta gatza pixkatekin, guakamoletxo bat prestatuko dugu honekin, bale? Hemen ingo deuna da, maionesa bat, kontuz, kanela eta udariakin. Ez dakit pastela iteko balioko maionesa honek, baina ikusiko zuen, gauza berezile ingo dugu. Ingo deuna da, arrautza bota potontzilan, udaria garbitu, barruan mamila sartu txorteni gabe eta pepitei gabe eta asali gabe, eta kanela botako dugu. Eta horrei, olioa botatzen, gatza botako dugu bai, olioa botatzen, emulsionatuko dugu, eta maionesa bat ingo dugu horrekin. Gio hemen ingo ditugu palomita batzuk, baina ondo aberastuta. Jarriko dugu sartailan olioa, olio horrei botako dugu baratzuri hautza, piper hautza, oreganua, eskaia, eta gero palomitak ingo ditugu hor. Palomita horiek irikiko ditugu, eta horiek ebai takuan barruan jarriko ditugu. Eta takua ingo deuna da talua, ingo deun bendakago harto irina, ura epeldu ingo deu, betitean bezala, harto irina bota, hola itea, ez da? Guk ez, kontatuko dizut. Nola ingo deu, nola itezue, otzian? Guk otzian, uretzaken ere. Gaur otzian ingo deu, aber nola iteun, zuri jarriko zaitu egiten. Ingo deuna da, gatzatanto bota, ingo deuna da nastu, eta gero talo hau ingo diun berezitasuna betu. Gu talotxoak ingo ditugu, hemen baka aparatotxo bat, bakitzuk ez tezula bierrolako ikan, betu, hemen bolatxoak aldi guin, hemen sartu, eta zanpatu. Baina hau, lasturre ez da iritsi guendikan, bale? Orduan ikusiko dugu erabili, edo ez. Eta honi ingo joan berezitasuna, sartaietik pasako ditugu, Maitane, eta behin sartaietik pasata dazkaunean ez ditugu gehiagin gozea, pixkat bigunak egon behar du, Gero hor dakau barbakoa saltza, emango jo barbakoa saltza, botako jo panko pixka, peatuta geratuko barbakoa saltzan, eta gero ingo dituguna da, labia piztuko deu, 120 graduta edola, eskatzen nahi zaitela, eta hemen ingo deun gauza bakarra da, jarri, buelta eman da, txintxilika, goian pankoa eta barbakoakin, eta lehortu ingoitugu pixkat. Eta orduan, talua gelditukoa ja horrela, barrun osagaia sartzeko, eta kanpotikan kurruskari gelditukoa. Ole, aber ondo etatzen zarion, saiatuko geha ondo iten. Bueno, eta hau esan da, lanak banatu behar ditugu. Masatxo egiten jarriko zea? Ados, adertetzen da, zukure pelea esan lezu, nik urotzakin. Urotzakin, ura hor dakazu, hortxe, eta neurtuta dago, bale? Bueno, zu jun botatzen, pixka gehiago berbazu, abixatu, gatza pixka botatzen jozu? Pixkatxoa botatzen dugu. Venga, bamen dakazu gatza, horea prestatzen jun, eta nik ontzen jarriko bitartian txerrilla, bale? Primeran. Eta min gaina eman berdi hori bai, bale? Oso ondo. Bueno, Maitane, kontatu iguzu,
esan deun bezala Lasturren beti zezenakin lotzen deu, bainoan landetxia, taberna, zenbat hankako proiektua da hori? Asko, eta politiak, eta gero danak alkarri laguntzen diotenak, ez da? Lasturko, gunera joango gara, Lastura oso zabala da, eta gunera jartzen bagera, han baditugu zezen plaza, Euskal Herriko sarrenetariko hemen da, hondik ere jarraitzen da, zezentxoekin, eta bertako larrabixekin, eta ibiltzen dia bertan. Hau guzti biliko dut, ez da, barka? Bai, dena jarri. Taberna bertan dago, ermitatxoa, alboan aterpetxea daukagu, eraikina publikoa da, baina Ainoa eta Biok gestioa da makigu, gero lantalde guztiakin, bi aldetan, saldiketa eskola bat ere badaukagu, gailu saldiketa eskola, errotak ere antxe daude, irina ondik ere bertan egiten da, harta irina, gari batean basan gariak eta bar, oin harta irina, azkenengo nik bete zagutet harta irina egiten, martxan dauden errota dia. Osa, ikusten dezuez, zezena da pusketa txiki bat, zenba gauza egiten dituen Lasturre. Egia da, jendeak asko zezenakin lotu izan du, eta ala da, Lasturre zezenakin lotu behar da, bertako larrabixekin eta betizuekin lotu behar da. Baina, Lasturren gauzatxo asko egiten dira, Ni pixkat Lasturtarra izan alde hortatik, zaten dut, Xeixa kapital de Euskadi daukagoan. Horrean Bilbo taki Lastur. Eta lenguan gazteizko batzu esan nien, esan zeten, gazteiz ezaztu esan zidaten baita. Bakoitza berian. Hori da. Orduan, ikusi eta hainbeste gauza itezuela, zerrekin hasiko gehazten. Azkenian badakit hor umetxo juten diala, gero despediak iteituela, festak montatzen diala. Ume juten dianean, zerta juten dia ebidez? Umeak, desberdin, eskolekin ere, garai hontan, martxotikan, ekaina bitarte hontan, eskolekin ere ibiltzen gera, Gure helburua beti izan da, landa inguru hori, iria herrian bizidianei, pixkat olako inguruak ere ezagutzea eta ekintza ezberdinak antolatzen ditugu, beti izaten da, kontatzea baino bizitzea beti hori barruan gelditzen da, eta umekinan ibiltzen gera eskolekin eta egitasmo desberdina ditugu, eta ibiltzen gera taloak iten oski, errotak ezagutza Lastur etorri eskero Jose Luis ibiltzen da errotaria bera da, eta, haiek ezagutu behar dira, gure altxorra dira, haiek. Gero, Geoparkearen barruan gaude, Lasturko bailara eta Olasko bailara, izaera karstikoa duten bailarak dira, eta, umeekin pixkat hori azaldu asko basulora gerturatzen dira, espeleologia pixkat eginaz, saldiketa eskola daukagu, saldiekin, animaliekin harreman hori izatea, mendi orientazio jolasa, kantolatzen ditugu, rokorromo txiki bat ere badaukagu, eta eskalada pixkat egin, pixkat... Aspertzeko demeik ez dagoan, aspertzeko ez dagoan. Eta adibes, umeik gehiena ze gustatzen zaio, area juten dira, eta zerrekin gelditzen dira gehiena, zerrekin goxatzen dute gehiena. Nuke jakingo apartatzen zerrekin. Batzuk gauza batzukin da bestia beste, baina zerrekin harritzen dira gehiago, zerrekin ez dakit otaloiten jartzen dian ian edo. Askotan esango nuke, olako leku txikira erizten dianean, pentsatu dute gainera askotan Lasturko gune hori dela, gure osoa, eta olako leku txikian zenbat gauza egin laezken. Igual hori esango nuke, ni gehien txokatzen zaiela deneri. Ematen du ez olako lekutan galdua gaudela, baina gero leku bakoitzak bezala, han ere gauza asko gozatzeko aukera dago. Eta, adibidez, gero umekin nahi geha, baina gero ere bai, helduak ebai juten dira, ezta? Bai. Nola egiten dira? Nola dira helduen irteerak edo area iritsi, eta, taberna ere bai badao, tabernari moduan normal konsumitzeko, baina ez dakit. Baina antolatzen ditugu baita, familiekin eta iteko tailerrak taloenak baita, ez dira eskolekin bakarrik egiten ditugunak, edo taldeekin, edo aixiali taldeekin, familiak edo lagun taldeak elkartzen dianean baita. Eitzen, Joseba? Zer biharrezu hor? Nik nahikoa ez dakit urgehiegi ez nien botako gainera. Irin pixka gehiago bakau bestela, baino? Osa iritze zaizu zuri. Egarra artista indazo, bidea, oskua. Iertzea ez da laborren emadila indezun la taldua. Azkenean talo batzuk ditugu, Eta hori xeatik anortan. Eta bestela? Guk ikusi izan deu, normalen urberua gotatzen jo, beti pixkat ez dakit. Errexago biltzealako, errexago hidratatzen dalako igual. Ez dakit, izarraitzalde buelta hortan, gu beti... Beti epelia nola. Hotzakin. Eibar aldera adibidez, epela iten dut eta volkan moduan eta prestatu. Gu beti hotzakin.
Ze fina eta ze hona indezun. Egia da gero, guk behin masa egiten dugunean ez diogula irin gehiago botatzen, zapi umelen gainean zabaltzen dugu taloa, ez segur gainean. Bale, ez irina botata, gero gaina lehortzen juten da masatxoa. Bai, bueno, azkenen testura desberdina dia, taloak hola nite duten pixka potoloagoa, guk fina egiten dugu eta zapien gainean zabaltzen dugu zuzenean. Ikustean bezala, taluare, baiara bakoitzean, oleku bakoitzean, bere ikutuak, hori mota bada, eta bakoitzak bere txian iteu, moldatzean bezala, erakutsi dioen bezala, eta hobeto hola teatzen bada, hola jarraitu iten. Hemen ni behar deuna da, behitu, hoi, talotxok zanpatzen hasiko zea? Bale, eta ze behar dezu, oial bat esia? Bukala iten dugu. Bale, zu hau jarriko izut ezetuto, eta gero beste bat emango zu. Zuke akutsi guri nola etezun. Ezetuko guztiz? Bai, urakendu eta gaina zabaltza zeiatuko naiz. Urakendu, bale. Aberre, gure eran ertetzen dian, irinare ezberdina izan da. Guain, sondoteko zaigu bestela, telebizan beti. Esamina bezala da, hau, Jarri horrela. Osan da. Eta orduan hor bertan gainean jartzezu, eta hor kutezia egiten. Bai. Ikusi nahi dugu bat, ikusi eta ikasi. Zenbatekoak indar dituz? Lako xiak, txikitsuak nahi ditugu. Gio bilduko ditugu talotxuak iteko. Laguk eskon alde honekin jotzen dugu taloa. Bai. Reposo pixkatu ondotorko zitaion? Gu zuzenean, Zuzenean, reposoakin eta ez, jarri eta hain. Eta zuzenean, plantxa gainera. Oida, habilitadia. Batzukin ditugu, Ona, iertzea. Zartaia beroten jarriko, eta talotxokiten hasiko geha. Egia esan, errotan hane talokite dituzu, ezta? Esan dezun bezala, gainean bertan indako irinakin eta dana, ezta? Guk ibiltzen dugu beti taloetarako lasturren neotutako irina. Vale. Gero errotan bertan ez, errotak azkenean bi errota ditugu lasturren, goiko errota eta bekoa, irina lortzeko eta ibiltzen dugu, baina gero txapak eta taloak eta itera moitzen gera, aterpetxera edo tabernako lekutara. Talo egunare ospatu izan dugu lasturren. Hori ere gauza erra izan behar du, talokitia, gaina lasturren iteko aukera talok, baina errota bertan eukita, bertako hartokin, hori kriston puntazua da, hori da altxor bat. Altxor bat, ontsa esan dezu, altxorra, hori da hitza. Errota pila bagaldu dia, lasturren bertan 7 omen ziren. Aborla? Bai, sartzen da, ondo. Ezin hobe. Lasturren 7 errota zeudela bertan, Bai. Itziartik etortzen den kruzeti beruntza sartu baz, kilometro terdi hortan 7 errota omen zian. Eta plazako bakar geltzen dira. Ze fina eta eharra indesun. Bai. Egu topera da. Zene zuria goitea? Igual, hau topea egun bihardu ez da? Bero-beroa hori da. Bero-berua. Bueno, ingo deuna da, pixkat, nikatxizla mar. Bueno, hau lasi jarriko deu, eta beste egiten jungo geare bai, bale? Eta, lehendabiziko urratzak eman ditu dunez, hemen txedakago ontzen aragila, hemen txetalo egiten jarraituko deu, eta jungo gea, igeldo jatetxera. Ikusiko zuen, bertan prestatuko zerbait goxo-goxua. Guazen ikusi eta ikastea. Haupa, kaixo Joseba, eguardion, ni Enrique naiz eta ongi etorrira Donostiko portura igeldo jatetxera. Gure proiektua izan, dala aspaldi, orain dela 25 urte etorri ginen, guza izan ezauztagra gera, gure gurasoak zauzten jatetxea zekaten, lagazuten, eta etorri ginen Donostiko portura orain dela 25 urte. Bi jatetxe euki genitun, baina geho gelitu ginen jatetxe bakarrekin. Eta eramaten dugu, hiru anaiaren arreben artean. Eta jatetxearen kokapena da, niretzat, pasada bat. Da Donostiko toki eta xarma gehien dakan tokia. Lanak gehiago egiteko goga ematen dizu. Garai hontan dagoen bezero gehiena atzerritarra da, asteburuan notatzen da bai probintziakoa eta hiriburukoa, eta geho udaran nazionalak eta turista gehiena bai. Gu dakagu karta oso bat, dakagula plater txikiak eta geho nahi badugu arraia handiak, eta dakagu aukera jateko razio batzuk, eta geho rodabaio, rape o parrilla bat aukera jateko badaukagu. Ni gehienetan joaten ez Pasaiko portura lonjara, zeatik daude gure hornitzaile gehienak. Jatetxea ezagutu eta gero, abiatuko gara sukaldera, gaurko errezeta prestatzera. Gaurko izan juna izan merkatura eta topatu ditut izugarrizko begi handiak, eta pentsatu dut egitea frigituak arto irinarekin. Arto irinak ematen digu aukera zeliakoei jateko. Begian duia garbitu eta gero, txikitu ditugu fin-fin,
Eta nik ematen dut aukera batzutan kongelatzea. Horrela kongelatzen dugu eta lortzen dugu asko ze fino egotea jateko. Eta kongelatzean ematen dugu aukerare bai, anisakizari alergia daukaten jendeak badauka aukerare jateko. Kalamarra moztu eta gero, irinati pasako ditut, jendea ez da konturatzen irin ezberdinak erabiltzen ditugula. Gure karta dago espezializatuta arrainetan, baina oso garrantzitsua da gure etxean gluten free eta zeliakoentzat ematen dugu aukera. Preparazio guztiak dira irin bereziakin eta zeliako guztiak dakate aukera honea tortzeko. Eta ja pasatuko gineatekizke frijitzea. Oso arrakasta handia eukitzen dute bai kalamarrak eta kroketak, eta gero arraiak plantxan edo parrilan errapea izugarri hona atatzen da. Asko atatzen zegu eta bezero guztiak oso guztua joaten dira. Frijitu eta gero kolore polita dakaela, joango garaia enplatatzera. Aste santuak arte bakarrik egiten dugu eguardian, baina gero aste santuetatik aurrera ite dugu eguardi eta gaua. Eta ite dugu servizio kontinuo. Arratzaldean ez da izten. Así que neba zu etorri jatea arratzaldeko zeiretan rape bat edo kalamar batzuk gu irekita daude. Bueno, Joseba, hoi dira gaurko begi handiak eta nahi baizu beste gauza batzuk probatu, etorri Igedo jatetxera Donostiko portura. Aio! Aupa, Enrique, hoi degoi gauza txukuna indezuna, hoi jateko irrikitan gaude egila zan, Bueno, gu hemen egare bai, behitu talo hauek, taloen normalen inda daude hola pustutzen dianian, ez da? Ari da dantzan, ari da dantzan. Baina gu egiten pixka gutxio, batzuk esango, pixka gordina izate usten. Bai, zatik gamoin barbako emango jau, eta gero labian sartu behar dugu lehortzea. Guzti ziten baitugu etxai guateako ondo urrengua, eta horregatik guen egea pixka gutxio egiten, Vale, bai, nera mona koikiztun bronka botatzezin. Nera mona, Pepita, ja ez da hola hemen baino. Arek esatezun. Pepita desun duna mona? Ba, esatezun. Eske, guain ikusten diperitan da, gordina jateu jendia talua, gordina jateu, barruan bigunak, guk ustelen un zu onduan beti pustu inbiazula, ondo pustuta zonian urduntziola talua indata. Bai, arrazo edo, baino, gaurre bronkautako zien, baino, gaurre zoze berez jeiten egia, eta huelta, markatu ingo deu, eta guain ingo zuna da, behitu. A ber. Hemen jarri behar ditugu esan duen bezala txintxilika huelta manda. Orduan, hemen txe, ingo zuna da, behitu, horregatik utzitugu bigunak. Hemen ingo zuna da, barbakoa saltxa eman, hemen dakazu brotxatxua, eta barbakoa saltxa eman ostian, hemen jarriko ditugu beraka txintxilika, bale? Betu guain bero da, baina, bueno, pixkat irikiko deu. Eta hemen temperatura gehiagi dakat, baina, bueno, geho jarriko temperatura. Ingo deuna da, behitu, emango jo hori, botako jo panko hau, eta gero jarri behar deuna da, hartuko ditugu 3 adibidez. Eta jarri behar dugu alde bateaka, eta besteaka, hola erorita. Karo, gero zentzun forma hori hartzeko, hori da, forma hori hartzeko, gero talutxua hor prestatzeko, bale? Venga, hoi zure kontu, bueno, hoi irikita utxiko eta horrelaxa. Gero berotuko dugu. Eta mentalu, bale, mekatxiz lamar. Hau, salsa? Hau zaigu pustutzen. Piskatxo bat, harinean, edo? Bai, danian eman, ondo igurtzi. Ondo igurtzi. Bai, kapa fintxo bat danian, hori gero, ogila ondo peuta gelditzeko. Horretxetako da. Eta zapori ere, bai, noski emango diola. Bale, eta hemen hauek, listo dazkau. Eta hau, garbila dau, hemen txautzeko dau. Beti kasten hemen, Txokolateak inda jaten dia gaur egunean da. Eta gaur barbakoa saltzak inearra, Bai, berdurekin da, bai, eta txampiekin da, holan jan izan dugu. Goxo, galtzen da talo azkenean, ez? Goxoa da bera. Barazkekin nun jarrunik hori urnietan uste jarrun aurren aldizta, ze gauza ona, bai. Aterpetxian, ze gauza gehiago eskentzen dira? Bueno, aterpetxian alde batetik ostatua. Dena literakin da, ez? Aterpetxe berak esaten du. Literakin da dihoa, baina logela desberdinekin daukago osatuta. Bai. 60 lagunentzako lekua dauka. Jope, erra girua montatzen dezuena horrez, da? Bai. Eta, bueno, bai, orduan familia txikiagoa dianean gela txikiagotan, eskolak dianean guztia hartzen dute, bueno, banakako jendeari eskaintzen diogu, edo mendira datorrena, edo Santiago bidea egiten duna, eta bar. Eta han guk eskaintzen duguna da, jendeak badauka sukalde bat etxetako normala, berak ibiltzeko aukera duna, eta guk ematen diegu gosaria bertan, nahi dunari, aukeran izaten da. Gero zerbitzuak ekintzak edo nahi badituzte, hori antolatzen dugu baita. Eta gero, otorduak edo nahi izan ezkero, lotuta izateko, pentsio erdia diala edo osoa diela, hori tabernakin lotzen dugu. Salkarren ondoan daude bertan lastuaren, eta hori tabernakin lotzen dugu. Eta gero, badaukagu behan ere bai, gela bat hori erabilen aritzeko gela ditzen diogu guk,
Eta pixkat horre egiten deguna da, hori, karstaren edo geoparkearen sarrera hori ematen da, bidotxo bat jartzen da, eta pixkat hurbiltzen da jende guztiari, nahizta aterpetxera etorri, lastura hurbiltzen da jende guztiak, aukera izan dezan, pixkat ezagutzeko, zer dan, bai auzo hori, baina baita gure geologia hori, eta prehistoriak, eta guztiak aipatzen dituzten bideotxoa badago, eta hori ere martxan izaten dugu jendeantzako. Hemendikan jendei zerbait esatia ze berezia topatuko duen... Hombre, lasturtarra nahi esan dizueleno, eta hori nabarmentza zain eri, Lastur, ez dakit, natura eta gustatzen zaionari nik uste txoko oso politia dela, han eskutuan dagoen txokoa da, eta askotan ematen duan zuloan gaudela, baina leku askotatik gerture gaude, eta lasaitasuna, eta natura gustatzen zaionari leku politia bilatuko du. Euskal Herrian asko dauzkagu, baina Lasturen ere topatuko du. Baina gero bai, balore geologikoak, historia aldetikan ere bai, Lasturren bai soinu jotzaileak, trikitilari isako maixoak sakabita izan dira, ustapide bertzola isaren doixakoa, kuranderoak, sakabitarrak, historia asko badago Lasturren. Eta orduan, txoko berexia da, Lastur. Bueno, hemen txin, biarretena da, nik hau zuritu, eta honean botak tomatia zurituta, eta pepitai gabe, garbi botak. Hau, Joseba, nahiko edo, gehiago edo? Bai, ondo gehatu behar duna da betu, nahasuna betu, Aldeu, bi gauza, eta guain horrela bota, eta eukiko genuen, listo? Bai, nahiko arduan. Bai, nik uste, bai, asuntua da upizka peatzia, eta bai, ondo peatu zaigu, gero ingo deuna da hartu, eta hemen sartuko dugu. Bat alde batetik, bestia bestetik, hola hartuko jau lagundu pixkat, pixkat formatxoa honekin gelditzeko. Eta azpine jarriko dugu hau. Lana jarri dira zuen, hau semeak ikusten dutenean orain ez eskatuko diate. Guain eskatuko izuetan antzako erralia da. Hau jarriko dugu azpin, zeratik honek tanto batzuk botako ditu, eta hola ez deus ikinduko. Nikola bota eta pixkat astindu labaran sartzerako, ez da? Bai, soberan dakanak endu, eta bestia bakarri txintxilika. Oso, no? Erra, bere xigin behar deuna gaur talua, Zango izue, bai, prestatu 300 talo olako mesedez, maitane, azte horrentako. Ai, ama. Bolondrez haber ditu. Zaiatuko naiz, Zamberre. Etxean ere iten, Bueno, eta maitane, gauza asko Lasturren bertan auzolanian indakoak dia gaina, ez da? Horrek ere beste balore badaka, ez da? Bai. Lasturren beti egonda festak eta antolatzeko eta elkartzeko joera hori, Baina oindala, ziur ez nago, baina nik esango nuke 35 urte badiela, Lasturren baserrietan, 200 lagun inguru bizi gera Lasturren, eta baserrietan bazegon jende gaztea, umeak ere moltzo bat, baina egia da gunea nahiko hila zegoela. Orduan hasi zean pixkat elkartzen eta zer egin. Pixkat industrializazioa etorri zen gara jortan, eta jende igual ateratzen, bertatik edo. Nik jarri etor txintxilik eta bertan utzi. Eta hola dazkau, jarriko ditugu bertan, eta hor jungo dia lehortzen, eta kurruskari gelditzen. Agarrein dugu horko bai. Eta orduan hasiz, tokatu zian, bestelako DBM Mendin Nekazaritza elkarteare hor dago, eta pixkate auzoari indarra emateko jendea elkartzen hasi izan, DBM-ekin batera, eta ingendun auzo elkarte bat sortu, Izarraitz bizirik izena daukana. Eta poliki-poliki hasieran zeuden beharroiei erantzuten hasi zian, ikuste lehengo egin zan gauzetako bat izan zela ermitaren teilatua konpontzea. Baina, zeuden Europatik ere bai, diru laguntzak eta bar, eta nola forma juridiko hori ere mantzitzaion auzo elkarteari, eta gogo asko eta indar asko zegoen hasi zen ekintza pila bat egiten. Hor bagendukan soziedade bat, garai baten eskola izan zana, lortu zen, ume txikiak ere asko zian, berritu bat ematea, eta auzolanean jendea jardun zuen bai pintatzen eta bai obran, gero laguntza batzu lortu ziren, ludoteka bat ere lortu zen bertan, pentsa, gaur egunen interneta eskaxagoa doz, baina irizte zaigu etxetara, orduan etzan, orduan gazteago bazeukaten interneta edo eskolako gauzaketa egiteko aukera hori. Eta hori da, eta ludoteka horrekin ere bai lortzen zena zen, eta helburu nagusia hori zen, auzokoen arteko harreman horiek mantentzea eta sendotzea. Bestela olako lekutan pixka galtzen da izan hori, eta bakoitza bere aldea, eta ja lehen hori bai txerri bodak, eta bestia, eta dana elkartu, eta bestia, eta pixka galtzen bezala izan da, no? Lanak ere bizimoduak eraldatzen di joazte, eta pixkat hori mantentzea. Tabernatare bai, Vicente Jose Luisek eta Izaskunek eta hartu zituzten, errotak ere berriz ere martxan jarri zian, bileraietako batean ametxare izan zan, Lasturren frontoi behar dugu, lortu gendun frontoia izatea Lasturren, eta galdu zan, bolatoki ura berreskuratu zan,
Eta gero aterpetxe ere bai, plazan zeuden erekin hasian etxe bat utza zegoen, bestea erorita, etxan hau ere inber dugu zerbait, ez? Eta hasieran jakin gabe oso ondo zer egin altzatzen hasi izan. Nekazal turismo moduan jarri ez, inguruan nekazal turismoak ere asko dia itziar buelta hontan, eta orduan erabaki izan aterpetxe bat izatea. Eta hori, hasieran oso ondo lotu gabe, eraikin bat erosizun orduan udalak, eta 27 hoekin literetan jarri izan martxan, eta gerora albokoa erosi, eta oin 60 laguneko aterpetxe turistiko hori daukagu. Eta ni beti esaten da, ni lastur tarra naiz eta lastur maitxia, eta ni ez nengo nahi, taberna eta ibili izan ez gaztetik lanean, baina beste leku batean nintzen lanean, eta auzoan egondan proiektu horregatik eta auzolan horregatik aukera izan dut, maite deten txoko hortan, bizimodu ateratzeko. Eta lehenkoan poliki-poliki lankideekin komentatzen, nik ez dakizan bat urte lasturren beste, eta 20 urtean neurean nabil, bueltaka. Ezinezko ematezun zerbait, eta hor sartu zinaten, eta hor jarraitzen dula, ez da? Bai, lasturrek badauka, elkartzeko eta proiektuak ateratzeko, eta beti izan du, gero garaiak egoten dira, beti batzutan behar gehiago egoten dielako, eta gauza pila bat lortu dira osorako. Adibidez, nun zaudete topera? Adibidez, ikastetxetatik eta juten dian umek eta topera zaudete, edo asteburutan da jende falta izaten da, o nun da indarra pixatin bihar dana guen dikan? Bueno, gu aterpetxeari dagokenez eskolekin martxotik ekainera bitartean oso ondo biltzen gera, kosta da hori ere bai, baina orain, estabilizatu da, eta eskolekin eta oso ondo biltzen gera. Tabernare bai, nik adibidez orain, astean zehar normalean entxita eukitzen dugu, eta aste bukarari ematen diogu indar gehiago. Astean da, lasturazkenan aparte dago, eta, udaran desberdina da, baina, bat, noiz eta noiz aldan ibili jendea, eta ordurako prepatzezeate, ez da? Hori da. Eta gero, beti egoten die gauzakiteko, ez ibilbide pila bat ditugu, ez geoparkeari begirare bai gauza balore pila bat dauzkagu, geuk ere ikastekoak, eta konturatzekoak, eta erakustekoak, ez? Eta, indarra beti egoten da. Zaldiekin bai esan dezu da kasuela. Zaldiekin ere bai, zaldiketa eskola, gailur zaldiketa eskola daukagu. Daukagu hainoa da nidanan ere iten dut hemen, Ala, berdu. Ez, azkenean, nik bete esaten dut ez da, hanka desberdina dia, baina alkarri lagundu hasi biltzen gera, eta azkenean, familia hondioa bezala da, alde batekoa eta bestekoa. Zalditek ilana, oipikana, ditzen bezala, da gaina ez dala ipika normaloa bezala, jendia gainean zaldibitzea juten dala bezik, eta beste... Beste balore batzuk eta asko zaintzen da gainera hori, zaldiakan librean da biltza, eta gero ez da zaldi gainean jarrita bagoa, zaldia ezagutu, errespetatu, zaindu, eta gero zaldian ibiltzeko aukera hori egoten da. Batzutan igual bestela gozatzen da gehiago, pentsatzen dugu zaldi gainek hori, baina ez. Da kauboia nahin, baina kauboiak gainean ibili, baina lehen zen balan nindun, ez da? Bai, eta gainera hortan, hori argi daukagu, ipika alde hortatik desberdina da, eta beste balore batzuk hor zaintzen saiatzen gera. Eta bestelako terapiekin, eta asko ibiltzen da baita lanean. Bai, zaldikin terapiak eta iten diare bai, ez da? Bai. Eta udalekuak etaren martxan izaten dira. Ez dakit garbitzen nahi nahizen edo astintzen, Joseba? Bueno, lasa, izuke eman eurra eta aurre ateako geha. Bueno, hemen txe, indeuna da behitu mingaina eman, baino bagoaz aurraka. Guakamolea, prestatuta dakau, kiston itxurakin. Gio inberritugu hauek, tostatu, talon barron saltzeko. Palomitak inbiar ditugu, eta maionesa berezi hau. Baina, dena bideratuta dakau. Itea dakauna da, erreportei bat ikuste dagun, eta hueltan ja prejitu, montatu, maionesa ligatu, eta gaur egun ikusi eta jaten egoteko. Gaur egun janariakin ikusi behar da beti, Mungiaraino jungo gea, bertan igor dao, urrutia edariakekuak, eta prestatu du asteburuntako zerbait ezin hobea. Albazue, berta jun, guantxe ikusiko dugu. Kaixo Joseba, Igor naz Mungitik, urrutia edariaketik ongi etorri berriz ere geurera, eta gaurkoan biharko Ardao Azoka solidariori buruz hitz egingo dizuet. Erdu eta kontatuko dizuet. Bihar egun handia daukagu Mungian, jai giroa murgilduko gara, jai giroa eta zerbait bereziagoa, ezta? Egingo dugu jai solidario bat, 5. Ardao Azoka ospatuko dugu Mungian, 2 urteri egiten dugun Ardao Azoka bat. 2015an buratu zitzaigun, eta batu ginen udaletxen bitartez bertoko familia batekin,
non euren semeak zeukan gaixotasun arraro bat. Gaixotasun hau atasia defibritis esaten dako, hau erentziazko gaixotasun neurodegeneratibo bat da, non bai, unbai eta helduak gurpila urkian amaitu dezakete. Ardoa euro baten salduko dugu, eta urtuako diru guztia estofa elkartantzako joango da. Saltzen badira 1000 ardau, 1000 euro. Saltzen badira 4.300 ardau, 4.300 euro dira emango ditugunak estofa elkarteantzako. Zehazki, oindala urte batzuk hasitako ikerketa hori jarraitzeko asmotan. Bihar, zatozen egin mungira, aurkitu ezakezue, jai giroa, 14 peltegi eukiko dituguz bertan, musika zuzenean, taloak, kilometro zeroko hamburguesak, pernilla, txorizoa, eta garrantzitsuena, jai solidario bat dala, eta berton egon gara murgilduta guztiok. Betiko lez, lehenengo urtetik, taberna ibilta talde esango dugu gure artean, non eurek bere kobratzen daben diru guztia estofa elkartantzako ematen deurien bere bai. Kanta bat egin genuen oindala 4-5 urte, eta beren estribilloak esaten duen moduan, ardau azokaren eginkizuna gu alkartzea eta alkartasuna. Bai bat eta zein bestea guretzat oso garrantzitsua direna. Memoria freskatzeko, Joseba, kontako dizuegu, zeran datorren urrutiadariak oindala 58 urte jaiozala, nire aitagin arreba eta amagin arrebak osatu zurien enpresa hau, eta orain dela 2 urte, bai atxardeketan bai neu, hartu genuen negozioaren lekukoa. Bueno, eta biharko gonbitagin guztieri, bihar mungian txetu zaituegu, eta aholku bat mesedez, autobus geltokia berton daukagu, etorri autobusatan, eta disfrutatu jaia. Bueno, Joseba, mila esker berriz ere geuran egotearren, urrutiadariaken, eta badakizue bihar gonbitea, mungiko ardau azokan egotean, eta badakizue, alkarregaz beti bidea egiten. Urrengon arte, agur! Haupa Igor eta haupa kuadrilla, ze ekimen polita, eta egia esan, asteburu ondo pasatzeko ze gauza eharra, ezta? Berta, merke, goxatu, eta gainea, kolaboratu. Bezarka da hondi bat, eta ondo pasa denok, eta ez pasa, txintxo ibili, Bueno, gurean jarraituko dugu. Hementxeak atenanik Xolomo guain sartaietik pasatzeko, guakamole hementxe dakau gero nastu eta baitare gure talotxon sartzeko. Nik palomita egingo ditut, palomita beresi hauek, eta palomita beresi balin bada, maionesa jaz esanik ez, Kanela eta udarekin ingo dugu. Zuk hause ingo zu, bale? Maionesa beresi abingo zu. Udaria ingozuna da zuritu, bale? Eta esan bezala, bihotzak enduko jo, labanakin edo zurigailoakin, zu modatzen esan bezala. Bale. Eta ingozuna da, berta bota garbila, arrautza bota, kanela, gatza, eta gero botako emango izutena da olioa, eta ingozuna da, birrindu, bale? Emulsionatu. Zuk ez pentsatu udaria da kanikan. Eta orduan, normal maionesa bat, bale? Ez pentsatu. Begilak itxita gota, eta listo. Bueno, eta hemen txe, bueno, zeitzura hartu duen hauek. Earki duaz, eta bi ateako ditut, bai, bi hauek puntxu handazkau. Hetu. Ole. Ze, gauza beresia indeun. Egunerik astela zerbait, Egunerik astea. Bestiak hortxe utziko ditugu. Hau itxalita, hemen txe horrela, guztiz itxigabe, ez ostutzeko, bale. Eta bitu zetalo bereziak inditugun, Barbakoakin, pankoakin, eta kurruskari gehatu zaizkigu. Bueno, hemen txeazkau, betetzeko, ezin hobe. Eta ni palomita garriko ditu martxan. Bueno, Maitane, zu zertaz arduratzen zehazki? Zezena tokatzen zaizu kudeatzia, zalditokin, tabernan. Alde hortatik gezurra mateu, lasturtarra nahi zenekan. Zezenak behitu orduko bestalde akorrika juten ez. Bai, gustoko dut ikustea, Hombre, hori inin behar da, Zezena akorrika bestaldea, normalean nik egola itetz. Eta batez ere hor dakibenak, rekortoiak eta egiten da gozatzen dut, baina ez, ni zezenan aurrian harrapatzen marazu, gaizki. Ez da gauza, ni ondo pasea izan dute bai, Baina beste daudenian ila hobeto pasatzezu, Zea, zu zaudenian, tokatu zein duzen bai, eta gila esan lasturren, beti zuak neko txikillak ateatzituzu, ez da? Eta beti jolasteko diala, ez da hola inbesteko arriskua, Gu kuadrilan eundoko golpiak eaman dia, jendia, Baina moratoiak, ibilitxoaketan, da venga, moratoiakin etxea. Hala izatea. Eta gero sendatzeko honen aukitzen dugu taberran, ez da?
tabernan sendatzeko danetik dago, bai. Horregatik, Hala izatea. tiritak eta izan beharra, bestelakoak ere izan Bestelakoak dira, eta ere, bai. analgesiko nadia. Bai, no? Eman inbiazta jo, festa giruan eman inbiazta jo. Bai. Eta zezan behar nizun, bueno, ez dugu esan zertaz ibiltzezean alde bat eta bai, eta hor gara duzalekin, da ibiltzen gera antolatzeko, eta alkarren laguntzen baita. Nire ardurak, pixkate orain taberna ere bai eta landetxea dago bertan, eta gero Ainoak hilen esan duten bezala, aterpetxean kudeak eta hori eramaten dut. Hori da. Zenba lagun ibiltzen zate, lehen esan dezu, ja... Bai, segun zezazoitan igual, ez da? Hori da. Bai, orain lantaldea handia daukagu, begiraleak eta osatzen dutena, garbitzen laguntzen digutenak, taldea handia daukagu orain aterpetxean, hemendikan iraila urrira bitartean lanean ibiliko geranak, eta tabernan ere bai, 4-5 beti jarraian egoten geranak, eta gero, jende gehiago tokatzen bada, egun bereziak baldin badia, gehiago ere hurbiltzen dira. Bai. Eta tabernea area, esatezun bezala, azte burutan ikitzezu alabain, udan egunero ikitze alda? Egia da pandemia azkerostikan aztekoa gutxiago heldu diogula, orain eskolakin gabiltzala egunero baskari eta fariak ere ematen ditugu, eta azte bukarari heltzen diogu gehien bat edo jaiegon bereziak dienean, Esan dezu, afarik eta baskarik eta bai ematitu zuela? Bai, orain bai. Zer da zehazki izkaintzen dezuena? Gurea da betiko, etxeko jateko tradizionala izaten da, babarrunak eta olakoa gainoski, ensalada berexiak, arrainetan bakaila bakin gehien bat, okelak, oilaskoak, pixkat etxeko betiko janari tradizionalari heltzen diogu. Bikain, eta adibidez, gero igual bai dazkazuenian, taluak bai, hori bak egiten diala, baina ez esan, igual taldea handia dazkazuenien eta hola, grupoak itxita da honien, menuak izten dituzu ere bai, saiatzen gera, seguretzako ere bai, erresagoa da, edo antolatuago izten da, eta bera jentzako ere bai, bestela 30 lagun, 40 lagun etorri bapatean da bakoitza bera eskatzerakoan, bazkaltzen asteako, ja... Bai, eta sai egon beharra, eta luzea, edo baita umekin datozten ere bai, umeri bat sai egotori luzeite zaie, orduan, taldeak dianean saiatzen gera, aurretikan pixkat menuak eta zehazten. Nik etxian hola ditut palomitak. Botatzet horrean, normalian olioa eta gatza, besteik ez, eta adi egoten naiz. Beitu nola da, goitu hauek ze kolore dakaen, Eta egoten naiz adi. Ja, soinua ez duteten tapa gartziot, eta hemen gelditzen izola. Minutu 30 segunduro, bueltak ematizot. Eta ja aztean hemen gelditzen naiz horrela. Eta gero, ja, gelditzen nian, gelditu naiz. Baina bai, pixkat hola iten dut, tapa gartziot, zeatik angoain hau, tapaik ez bai jartzen, bakizue, arpegira itezu, eta gaina olio desente garriu, zapore guztiko ondo nazteko, baina guain, azten dian nian dantzan, ni moitzen azten naiz, bale? A ber, guandikan ez dugu estanda bat entzun, guain txetorreko dira. A ber, nola zoaz honekin? Ni udareakin? Udaria botazu. Guain, arrautza, kanela, a ber, hemen botako zu, kanela txua, botatzeko, hau kanpora, kutxarakatxo bat, hau bertara ez da, bai. Bai, horrea. Eta hemen kutxarakada bat? Kutxaraka bat, baina hola, bastantekua, Bai, dena? Nola, goiaraka bat bota eta pixka gehiago. Hasi zaigu hau dantzan. Bai? Hola, se konforma Joseba? Bai. Oso ondo, horrela nahiko. Guain, olioa bota, tapatu hau dena honean jo, gutxi gora bera. Bukarara jo. Bai. Eta guain ja geho juntzete, ja azpin sartu eta ondo birrintzen. Eta gatzare bai pixka bota bihar diogu, bale? Botako jo gatzare bai. Hola, eta gero gehi berra du botako diogu, ezta? Perfecto, ezin jau. Kanela listo, haure listo, hau hasi zaizkila musika egiten, da nik iten dena, noiz benga, teke, eta horrela batzen dut. Eta ni martxan. Eta zu martxan, sartu barroaino, eta zanpatu. Venga, ekin dieza jogun, maionesakin, honekin, eta haure bai jarri berde berotzen, eta aragilare bai, vuelta eta vuelta ingo dugu. Eta Maitane... Bildurtzen nahi naiz, Bildurtzen nahi altzea. Oiz lan hori dena kudeatzia ez du erresa izan behar, ez da? Jopo. Ez. Ez da? Politia bat da, eta bizimodu bat ere bai, baina, erresa ez da izaten. Baina, momentu politiak ere asko dia, taldea oso politia daukagu. Orduan talde danan artian iten dezu egia dana, ez da? Talde guztian artian antolatzen dezue. Bai, bakarra motza da. Baina batzuten zeaten finkoagoak zeaten aurte guztien, da beste esan dezun bezala udanan gehiago. Hori da. Zer da gehien gustatzen zaizuna udanetik? Egongoa zerbait zatez mekatxiz lamar gaurre hau inbiardet, egoal beste zerbait zatezuna jode, hau iten goxatzen dut. Nik uste azkenean nire gozamena dela bertara etortzen den jendea ikustea, ez?
lasturrekin gozatzen, erakusten, eta ez, maite dugun txoko hortan lanean jarraitzea, polita da. Eta gero egia da, ez daukagun lantalde hori, nik ez ekipo hona dago. Eta hori egunerokoan asko balio. Asko nabarmentza. Bai, dudik, gabe. Aber hemen danak iriki zaizkiun, Betu zen palomita alineatuak inditugun, Nia. Venga, bera. Danak inda, Ez da erreza izaten, baina hori, trukua da pixka moitzen ibiltzia, Eta batzutan hasten dira tan, da gero ateatze dut erdiak ingabe, eta ez dakit. Bien, ez da, hau, segitzen. Bueno, nik usten dut honei olio pixka gehiago botatzen gu naiz, Vale. eta guain ligatu ingo gula. Vale. A ver. Eta huelta eta huelta, Barrutik ania xamurrak, eta behituz nola karamelizatzean, bai soja, eta baitare estilla. Huelta, eta haueke, eharra itxurakin, guakamole, palomita, dana dakau. Hau faltatzeko, zu eman birrintzen, hani botatzen gu naiz. Eta gelditu gabe. Maitane, bertan dauden errota, jakite alda zen mendekua diano, noiztikan dauden bertan? Ez, daukagu 1335 urteko idatzi bat, non ematen dan lasturko ferrerietan, Bale. inguruko egurrak ibiltzeko baimena. Eman, segi ematen. Nik uste dugu errota bezala 16. mendean bukaeran hasiziala erabiltzen, Baina, bueno, burdinola horien noiztik egon dian eta zehatz ez dakigu. Bueno, hori listo dakau. Bai? Bai. Ole, que bueno. Eharra dakau, eharra tea zaigu. Posa itxura. Eharra itxura dakana, bai. Eta gizetan, krema pastelera o mayonesa, Krema de mayonesa. Eharra gauta, egile esan udara ikutua, gozo puntua eta kanelakin da mayonesa. Eharra indego gorkoan bai. Bueno, hau, listo dakau. Hau, honea, oso ondo. Eta esan deun bezala, inbiar deuna da, montaia prestatu. Egia esan, palomitak hola jateko? Ona, haure hola jateko. Dana halko zan bakarrikan jan, baina ingo deuna da montaia bati. Vale, hau hemen. Bueno, eta oso lasturrekoa zea, baina baiara hortatik noiz benka ateako zea, ez da? Bai. Noa gustatzen zaizu jutia, ose egiten dezu? Ze gustatzen zaizu, noa jute zea, o ez dakite eukiko zuzerba izatezula, libreak atenian gustatzen zait eta ginoa jutia. Bai, kanpora, bai, eta hiriburutara juterire, bai, ez, gu mendia mesegera ontza bezala, eta holako hiriburuan danakin alusinatu ite dugu, ez da? Bai, aldatu pixkat, ez hori ondo tortzen da. Dudi gabe. Eta gero, bostak, bizemetxoak ere baditu, eta jarrai dituka haiek ikustea, orain tokatzen zaiguna da, 13 urte dituzte, pelota dala, futbola dala, mendia bostoko dut, irakurtzea ere bai, eta etxean lasai egotea ere, bai, baserrian bezigera, eta gure ere gozatzekoa da. Garrantzitsua, ona. Eta jute zeaten nien opera, semiak zemat urte daka, Amairu eta maika, bai. Futbola eta bestia, eta ondartzaldea gustatzea altzaile jutea, surfistak ebaldia. Surfean dituzte ikastaro batzuk ere bai, ez dut esako zuri gainera, surfista dianik, baina osatzen dute. Onda, gumen dizalia balin bagea, oiek surfistak. Gaina adina politia da, ez da hortan danean gortzen dute hauek. Danian. Talaber gainera, talaber. Uretan hori gertatzeari bai, danako bali jogula eta edade guztitako, eta dakizunak ingoxatu aldala. Bai. Eta mendizaliak ordunan perretxikotare bai jungo zeat, eta hola ez da, gustoko deu ire, gustoko deu. Bai, etxe inguruan ere baitugu mendik eta nibiltzen gea. Alkarri afana jarri, batek abertzen bat hartu ditun da besteak, otarratxoakin eta nibiltzen gea. Eharra izatea, Zuk lau hartu, eta eharra. Baina bestiak 14, eta lau txarra. Esan da ala, Bestiak gutza eta zuk lau, kapitan. Hori. Eta zuk lau, eta bestiak 14, kaka zarra. Baina si lau hartu dituzu, eta atzore bai lau. Baina ez da berdina. Ez da berdina. Katxiz labar. Bueno, ikusi zu tal berez gindeun, Politxe. Palomitakin, danakin, eta baina hemen maionisa txantxoa gautako jo berdinan, eta listo dakau. Hoi, azteko. Ta gero, ja, guakamoleta menin deula, hemen jarriko dugu guakamole pixkat, lagungarri bezala, horrela ase, palomita batzukin, eta maionisa tanto bat, gehiagin bota gabe. Vale. Bueno, igual, ja, ingo dugu berdina, baino talotik kanpo. Dakaula hemen osagaiak, bitu, hola botako jo, hemen ere bai. Eta hola kosiakin gehatu nada, kutsara bat hartu, eta boletik jarraitzia jaiten. Ingo duna palomitak, eta fulta zaiguna da, bukatzeko maionesa. Hemen maionesatxua, udare eta kanelakin indakua. Dotoria benetan, horrela xejarriko jo, batei, bestiai, eta honei ere bai.
Hori da, gehiagik izan gabe hori, ez da? Gehiagik izan gabe. Eta beste gabe, guain ingo jouna da, postotxo bajarreko jau, bai, belar pixkat, ondo tortze zaio beti. Eta nola eskaila dakau, da eskaila jarri dion barruan, hoxe botako jo. Eskai pixkat, eta hemen beste pixkat, eta hemen gainontzekoa. Eta, Maitane, azteko eta behin, mila esker etortzeatik. Zuei, Lastur topatu nahi badego bertara jun, landetxian, ez dakit, oetxo bat alokatu, maila hartu bazkaltzeko, noa deitu behar dugu, zein behar dugu? Lasturko, weborriare badaukagu, irubebikoitz.lastur.eus hori, eta bestela baita bernara da aterpetxera deituta, antopatuko gaitu zuen. Neongo dia zain. Eta goxatuko zue, bai edo bai. Ziur nago, nik puten aizen bakoitzen asko goxatzeta. Bueno, lagunak, hemen txe, gaurko talua indeuna, gora etorri gara Maitan eta bilok, eta mi esker zuek horre oteatigan, eta mi esker zuri goxatu, eta goxatzeara azteatik da noi. Eskerrik asko. Agur lagunak.